berri astekari aplikazioa sortzen dala begiratuta ze mugimendua dagoen eta ze garrantzia daukan telefonoak gaur egun, ez? Eta telefonoarekin bizi gara eta telefonoari ematen dio denbora pilo bat, ez? Eta joerak erakusten dute gero eta gehiago gertatzen ari dala hori. Eta orduan idea zen bizka bat egitea gauza simple bat, erresa, gaiteko eduki interesgarri batzuk berreskuratzeko eta emateko eskura jendeari, ez? Eta orduan hor sortu zen berri astekari asteroko edukiekin osatutako zenbakiak egitea eta aplikazio bidez ematea telefonoan. Azken nian, aplikazioak ematen duna da diseinu erakargarri batean eta modu errezean erabiltzeko zera, ez? Eduki aukeratu ondo, osea, gustura irakurtzeko edukia dira artikuluak, iritzi artikuluak edo elkarrizketak edo reportajeak, baino modu horrez batean eskuratzeko eta irakurtzeko. Dakagu martxan, osea, aste honetan bertan jartzeko albiste boletin bat, email, osea, posta elektroniko bidez banatuko den boletin bat, egunerokoa, bilduko duena eguneko gai nagusien errepasoa, ez? Eta hor eskainiko dira 10 bat artikulu eta horien bidez iritsiko da nolabaiteko eguneko gai interesanten eskuratzeko modu simple eta errez bat, ez? Azkenean ez da gauza teknologiko berezia, baina bai praktiko izango da nolabaiteko iluntzean bigarren buelta bat emateko eguneko gertakizunei. Eta ondoren, ja beranduago, ari gara lantzen berriaren aplikazio berria, ez? Hau da, telefonoen munduan nolabaiteko salto handi izango da, nolabaiteko berria guztia eta nobedadeekin eukitzeko telefonoan. Eta hor jarri dugu helburu bezala izatea aplikazio bat nobeteko nazioarte mailakoa. Nvidiarik ez diona izango ez New York Times edo The Guardian edo Le Monden aplikazioei, ez? Eukiko duna aukera menua personalizatzeko, eukiko duna aukera gordetzeko artikuluak, eukiko duna aukera konexiori gabe irakurtzeko, eta eukiko dituna notifikazioak, alertak jasotzeko zerbait importantea gertatzen denean.